Abenduan, elkarrizketatu genuen azkeneko Goiena telebistan, Gipuzkoako bide-azpiegituretako diputatu zela orduan, karguan 6 hilabete zeramatzan. Arrasateko alkate izatetik zetorren, 2015-tik 23 izan zen alkate eta aurretik zinegotzia izan zen. Urretxuarra jaiotzez eta humanitateetan eta enpresan lizentziaduna. Bera da Eusko Jaurlaritza berriaren bozeramailea eta gobernantza, administrazio digital eta autogobernuko sailburua. Mario Ubarretxena, arratsaldeon eta ongi etorri. Arratsaldeon. Tira, noiz eta nola jaso zenuen Eusko Jaurlaritza berriko sailburu izateko proposamena? Nork deitu zizun, sorpresa izan zen? Lehendakariak berak deitu ninduen eta egia esan bai, sorpresa ikaragarria izan zen. Ez beradia jaso nuenean, pentsatu nuen zer esango dit eta bai, sorpresa galant hartu nuen. Eta, denbora asko behar izan zenuen erabaki hartzeko? Ez, eta gainera uste dut horrelako erabakiak ere hartzeko nahiko bat-batean edo asko pentsatu gabe hartu beharreko erabakiak diala iruditzen zaitze. Asko pentsatzen baldin badezu, ez agian azte zara, azkenean balantze bat egiten ez, pro eta kontra eta ez duen asko pentsatu. Nik uste dut lehendakariak deitzen zaituenean edo lehendakari gaiak deitzen zaituenean kriston horea dela, zurekin pentsatzea eta bere taldea zu nahi izatea, eta horrekin bakarrik eta jakin da gainera ez, zelako proiektua zeukan Euskadirentzako, niri proiektua asko gustatu zitzaidan eta pentsatu gabe eman baiezkoa. Gipuzkoako Batzar Nagusiek joan zen astean Arrasaten egindako osoko bilkuran, Xabier Ezeizabarrena lehendakariak esan zuen, politikan ere fitxajeak daudela eta foru harrobia bizi-bizirik dagoela. Bat zatoz? Nik fitxajeak baino esango nuke oso jende ona dagoela, jende konprometitua, Euskadirekin eta herriekin, instituzioekin, gure lurraldearekin konprometitua dagoen jendea, EAJan behintzat hala bada, erantzunkizun handiarekin, gogo handiarekin, ilusio handiarekin dagoena, eta hortaz nik uste sorte handia daukagula alderdian, ez? Badagoelako jende asko, jende gazte asko ere badagoelako oso prest dagoena, horrelako erronka batei aurre egiteko, eta jendea badaukagu bai. Ze ekarpen egin nahiko zenioke gobernu berri honi, ze eman dietzaioke Mario Ubarretxenak? Nik emango diot lana, izugarria, erantzunkizun ere bai, baina gogoa eta ilusioak baita. Gainera, niri egotzi zaidan arloa zu gustatzen zait, administrazio digitala eta hor ustetik kriston lana dagoela egiteko eta ingo degula errestea, burokratizazio hori errestu tramitiarena, interoperabilitatea, apurtxo bat errestu, ez? Herritarrei administrazioarekin daukaten harremana eta tratua, baina baita ere autogobernuaren gaiak niri kriston ilusio egiten duz izugarria, ez? Hor aurrera pausoak ematea, Gernikako estatutua guztiz osatzea, ziur nago gainera legealdi honetan ere legebiltzarrean pilpilean dagoen gaia izango dela Euskadirentzat estatus berri bat, eta guzti horren parte izatea legebiltzarrean legebiltzarrak egin beharko du lan hori, baina gu beti esan dugu gobernutik preste egongo garela eta nire saila gainera preste egongo dela laguntzeko, eskatzen diguten guzti horretan prestutasun osoa daukagula, eta gai horrek bereziki ilusio handia sortzen didan gai bada. Eta izango zara, era berean gobernuaren, Eusko Jaurlaritzaren bozeramailea. Aurpegi ezaguna bihurtuko zara, jabe estreinatu zara, zeregin horretan, erronka ere bada, zer moduz? Erronka ere bada, baina esango dizut, taldekide bezala taldean ere, Bingen Zubiria sailburu aukitzia, niretzako laguntza handia dela. Azkenean, behakin oso harreman hona daukat, bea izan da, aurrekoan beak egin ditu bozeramaile lanak, niri ustez oso ondo egin du lana, eta bere laguntza eta bere babesa izatea, nire eginkizun berri honetan asko da, eta ilusio handiarekin ekiten diot baita ere, badakit asko ikasiko dudala, ziur akatzak egingo ditu dela, jende guztiak bezala, ni ere perfektu ez naiz eta akatzak egingo ditut, baina gogo handiarekin ere ekiten diot bozeramailetza lan horri. Inoizko sailburu kopururik altuena izango du Imanol Pradalesen Jaurlaritzak, 15 sailburu izango dira guztira, zertan lagunduko du gobernuan ditu izanak?
Nik uste dut, tamainuaz haratago beste antolaketa bat dala, ez? Lehendakariak nahi izan du beste antolaketa bat eman Jaurlaritzari gizartearen erronkei hobe erantzuteko. Azkenean gaur egun gizarteak badauzka beste erronka desberdin batzuk, agerian jarri diala, batzuk beste batzuk baino gehiago, hor daukagu erronka demografikoa, edo etxebizitzaren gaia, edo inguru giroarena, eta lehen, sail handiagoak ziren, materia gehiago barne biltzen zituenak, eta berak nahi izan du gehiago espezializatu eta erronka horrei atentzio gehiago ipini. Eta nire ustez, esaten da, inoizko gobernurik handiena baino beste antolakuntza bada. Eta antolakuntza horrek helburu duena gizarteari hobe erantzutea. Eta gainera uste dut, erabaki ona izan dela eta modu honetan askoz hobeto erantzunalko diogula gizarteari. Taldeari buruz hizketan aipatu duzu gaztetasuna eta egia da aldi berean 5 sailburu horietatik ia denak berriak izango direla, zeregin horretan 3 izan ezik. Igarriko da hori politika egiteko moduetan berritasunik nabarituko da? Nik uste dut baietz, eta gainera ez bakarrik sailburu berriak direla gehienak, baizik eta badaudela ere, pertsonak politikan sekula aritu ez direnak, esparru pribatutik edo enpresa mundutik datozenak, politikan sekula aritu ez direnak, eta horrek ezinbestean ekarriko dio berrikuntza bat, haize berri bat gobernuari, eta uste dut horrek asko lagunduko duela ere innovazio edo berrikuntza hori garatzerakoan. Ari zara aipatzen ez da, taldeari berari ikusten dizkioztune indarguneak, alderdionak, lehendakariak berak, ze mezu eman dizue? Lehendakariak eman digun mezua da, taldea bakarra garela, talde bezala lan egin behar dugula, bere babes osoa eman digu, lana eta lana lehengo momentutik, humiltasunez, gizarteari entzunez, gertutasunez, eta beti esaten dudan bezala ausartak izateko ere esan digu. Azkenian, hobeto dela ausarta izan eta piztinara bota eta nahiz eta gero akatzak egin hanka sartzen baldin bada aitortu, hanka sartu dela eta hanka atera, baina saiatu egin behar garala gauza berriak egiten eta ausardiaz jokatu behar dugula. Eta uste hori oso mezu ona dela eta horten gaude, sailburu guztiak. Karguen artetik 10 jeltzaleen esku geratu dira eta 5 sozialisten eskuetan. Eusko Legebiltzarrerako azken hauteskundeetan sozialistek izandako emaitza onak tarteko, euren erabakimena handiago izango da, oraingo Jaurlaritzan? Guk talde bakar bezala lana egiten dugu, gainera oso atmosfera da ambiente ona daukagu, guztion artean, 2 alderdiz osatutako koalizio bada, ni ere bozeramaile naizen heinean, ez naiz EAJ-ko bozeramailea, baizik eta gobernu taldearen bozeramailea, hau da 2 alderdiek osatzen duten koalizio horren bozeramailea, eta danok ulertzen dugu oso ondo zein den gure papera eta zein den gure lana talde horretan. Eta uste dut hori oso barrenatuta daukagula eta ziur nago talde oso bezala lan egingo dugula. Aipatu duzu asko gustatzen zaizula lehendakariaren proiektua, zer nabarmenduko zenuke? Hor 3 atal dauzka, ez? Euskadi humanista, Euskadi globala, gaur egungo erronkea horiei, ez? Aurre egitea, gizarteari entzutea, eta nik uste gertutasun hori, ez? Azkenean, ni ere alkate izan naiz, herri batean egon naiz, asko maite ditut, 8 urte hauetan arrasaten eduki dudan, ez? Hori, herriko alkate izateko, eta horrek ematen dizun gertutasuna, herriarekiko, proiektuekiko, eta nik uste dut bere proiektuak ere badaukala gertutasun hori, herriarekiko izan behar dugun gertutasun hori, eta uste hori dela, ez? Niri pixkat baiezkoa ematera erabaki hori hartzera animatu ninduena, eta bera ikusten dut hori oso gertuko politikak egitearen aldeko. Eta proiektuaren zati horrek uste oso ona dela, eta hori dela benetan gainera gizarteak eskatzen diguna, ez? Gizarteari entzutea, eta horren erronka horiei nolabait soluzio bat ematea, beti eri gertutasun horretatikan. Joan zen astean elkartu zen, Eudeleko ordezkaritza batekin, aste honetan bertan, eguenean hasiko du bilera erronda alderdi politikoekin, Voxekin izan ezik, eta eragile sozialekin gobernu programa partekatzeko, zer espero duzue? Guk espero dugu akordioak egotea eta akordio zabalak. Hauteskunde garaian entzun ditugu, alderdi guztiak esaten, eskuak zabalki dauzkatela, proiektu kolaboratiboak martxe jarri dituztela, herri honek behar dituztela itun zabalak,
eta gu horrekin gaude buru belarri, eta espero deguna da, hauteskundeatan esan dan hori, ez daitela, ez dadila izan hitz soilak, baizik eta gero benetan, akordioetan isla dadila. Eta pentsatzen dut, lehendakariaren helburua hori dela, orain ronda hori egitea, eta berak espero duela, herri honek behar dituen akordioak izan daitezela ahalik eta zabalenak, eta alderdi politiko guzti horiek benetan hauteskunde garaian egon direnak esaten, kolaborazio osoa maigainean jartzen dutela, hori benetan errealitate bat izan dadila. Eta ni ziur nago errealitate izango dela, eta denak benetan esan zutela egitan akordioaren aldekoak zirela. Lehen bilera horietako edukiei helduta, eta pixuzko gaien artean Euskal Osasun Sistemari buruzko herri itun zabala lortzea nabarmentzen da. Lehentasuna da Jaurlaritzarentzako? Bai, lehentasuna da, gainera uste, sailburu berri badagoela, osasun mundutik datorrena, bere kargu ekipo zabalak izan dituena, COVID garaian ere berrikuntzak eta jarri zituen martxan, eta egitasmo ondo irten ziren hainbat egitasmo, ideia berri askorekin dator, gogo handiarekin, benetan salto bat emateko, Osakidetzan eta osasun sisteman, eta ni ziur nago oso lan ona egingo duela, eta itun bat lortuko dela, zentzu horretan, denak dakigu, eta osasun sistema txukuna den hobetzeko asko dagoela, eta hobetze horretan, geroz eta itun zabalagoa izan, askozaz ere hobeto. Eta badakit horretan buru belarri lanean ari dela sailburuare lehenengo momentutik, eta ziur nago oso lan hona egingo duela. Izan ere egia da Osakidetzak sasoi batean autogobernuaren eta kudeaketa onaren adibide moduan ikusi zenak gaur egun ez duela hain irudionik herritarren artean, besteak beste zerbitzuak egin batean okerrera ere egin duelako, ez da. Zein da irtenbidea, zen neurri hartuko ditu Jaurlaritzak? Berak esango ditu, sailburuak emango du ziur eta gogotsu bere egitekoen berri, orain bere taldearekin lanean egon delako, baina lehendakariak ere esan du, lehen arreta hobetzea izango da lehentasunetako bat, itxaron zerrenda horrek ere mamurriztea izango da beste lehentasunetako bat, eta ni ziur nago bere plana eskuetan duenean, berak gogotsu emango duela horren berri. Eta joango gara hori guztia ezagutzen. Arrasateko ospitale berriaren lehen harria jarri zuen Inigo Urkulluk lehendakari moduan egindako azken ekitaldi publikoan, adierazi zuenez berak nahi izan zuen Arrasaten izatea, eta Gotzone Sagardui, orduko osasun sailburuak ere nabarmendu zuen esanaiz beteriko ekitaldia izan zela. Zergatik izan zen mugarri? Egia esanik ez nuen parte hartu, baina bai esango dizuet, Arrasaten egitea apostua eta gure baiaran egitea ospital berriko apostua guretzat ere garrantzitsua dela. Eta hortaz, zerbitzu berriak izango dira baiaran, beste antolakuntza batekin, eta ni ziur nago epe ertain batean nabarituko dugula. Eta bai uste dut, baiara honetan apustu hori egin nahi izatea, badala baiarentzako albiste ona. Autogobernu areagotzea da, EAJ eta PSeren arteko gobernu itunak jasotzen duen lehentasunetako beste bat, zurea izango da, aipatu moduan autogobernu sailaren ardura. Gernikako estatutua osorik betetzea, estatutu berria, zein izango da lehentasuna? Lehenengo betetzea. Falta zaizkigun eskumen horiek gure ganatu, guztiz bete, eta bien bitartean, esan bezala legebiltzarrean jorratuko da estatus berriaren gaia. Guri dagokiguna da, momentu honetan Gernikako estatutua guztiz betetzea, horretarako ni jarri nintzen dagoeneko harremanetan Torres ministroarekin, berak erantzun zidan baiez, agenda begiratzen zegoela, baina laster emango digula zita bat, lehenengo bilera hori martxan jartzeko, eta guk egin behar duguna da, harreman horrek nolabait estutu, edo hor velozidade bat eman harreman horri, eta orain diokan zintzilik dauzkagun eskumen guzti horiek, izten joan. Hori izango da gure lehentasunetako bat, nire sailean behintzat, horrekin gaude buru belarri, eta gure asmoa da, akordio horren baitan gure alderdiak EAJak eta alderdi sozialistak badaukagu akordio bat,
nuen esaten dan 2 urteko epe batean estatutua guztiz bete behar dela, Espainiako gobernuarekin ere akordio hori badago, Sánchez presidentearen konpromisoa ere hor dago, eta guk espero duguna den konpromiso hori beteko dela. Eta guk gure esku dagoen guztia egingo dugu konpromiso hori bete dadin. Eta horrekin bai, lehenengo egunetik buru belarri nauen gai badala. Bilera eskatuta, dataren zain hortaz. Hori da. Zuen aldetik, zeintzuekin hasteko asmotan, zeintzu dira lehentasunezkoak? Bai, hor 29 eskumen dauzkagu zintzilik, 29 horietatik badauzkagu 6 nun dagoeneko gure sailak zirriborro proposamen bat ipini dion Espainiako gobernuari dagoeneko mahai gainean, eta 6 horiek falta zaigu beraiekin hori istea, badauzkagu beste pare bat ere guk txostenak osatzen ari garela, eta kontua da, kontua baino gaia da hobeto esan berarekin harremanetan jarri, bai nahi dugu batzorde bilateral hori ahalik eta azkarren martxan jarri, ze batzorde bilaterala guretzako ezinbesteko kontu bada. Horrek esan nahi du, zuzenekoa izango dalako harremana, eta honei eman alko diogula, edo gai honi eman alko diogula velocidadea. Orduan, kalendarizatu egin beharko dugu berriro ere, ikusi 29 horiek ze epetan daude, esan bezala batzuk, badaukate epe motzera begira aukera gehiago ateratzeko, kalendario bat osatu, eta kalendario hori jorratzen joan eta betetzen joan. Hori izango da gure lanaren kronograman da baita esateko. Baina, lehentxeago aipatu moduan, zuen aldetik nahiko zenukete 2 urteko epean guztiak, konplexuenetakoa izan daitekeen gizarte segurantzaren ere barne, jabazuen eskuetan izatea. Bai, hori da akordioa, hori da sinatuta dagoena, hori da konpromisoa, eta guk espero dugu konpromiso hori beteko dela. Abiadura handiko trena, izpide izan da, ez da, azken egunetan, Iruñarekiko lotura ez dio itsasotik edo Gasteiztik egin, kasu honetan Arabako eta Gipuzkoako foru aldundiak ez datoz bat, zein da Jaurlaritzaren postura? Jaurlaritzatik esan duguna da, itxoin egingo dugula. Azkenean Espainiako gobernua txosten bat egiten ari da, txosten hori oraindik ez dugu ezagutzen, eta txosten hori ezagutu gabe, guk ez dugula oraindik esango ez, txosten teknikoak esango duelako, teknikoki ere zein alternatiba edo zein aukera den onena. Hala ere nik uste dut, ulertzen dut, lurralde bakoitzeko aldun nagusiak, bere lurraldearen alde egitea, horregatik dira ez, lurralde bakoitzeko aldun nagusi, baina era berean dano gara Euskadi eta dano goaz itsasontzi berdinean. Eta hortaz ni ziur nago azkenian akordio batera iritsiko garela. Azkenean baina Espainiako gobernuak erabakiko du? Ikusi, titular horinik garan irakurri nuen, ez? Baina azkenean Espainiako gobernuak erabakiko du, ez. Azkenean akordio bat egon beharko da. Espainiako gobernua, Euskadi eta Nafarroko gobernuaren artean. Beti izan da horrela, eta oraingoan ere horrela izango da. Azpiegiturez ari garela, Maria, esan dugu, Gipuzkoako bide azpiegituretako diputatu izatetik zatozela, eta injustu ere, Kanpanzarko errepide berriaren proiektu aurkeztu zenutenean bertan izan zineten zu, orduko diputatu moduan, eta aldi berean Imanol Pradales bera, ordurako lehendakari gai moduan, aurkeztuta zegoena, baina orduko hartan Bizkaiko bide azpiegituretako diputatu zena. Zertan da proiektua? Lizitazio fasean dagoeneko proiektuaren idazketa, laugarren aukera horrekin, tunelaren aukerarekin, eta exekuzio proiektuaren lizitazioa martxan dago 6 milioi euroko aurrekontu batekin, eta egia esan, Gipuzkoako foru aldundian nire pasoa esate baterako, moza izan bada ere, azkenean urte bete justu egin dut, horrekin oso pozik nago. Izan ere, lortu gendu, bai Gipuzkoa eta Bizkaiaren arteko elkarlan bat eta akordio bat, baiara honek behar duen proiektu horri aurrera posoa emateko edo baiezkoa emateko, ados jartzeko, eta benetan pentsatzen dut, lotuko dituala bi lurralde, baiara honek asko eskortuko duela, ez baiara honek bakarrik, Goierrik baita ere, asko elkartuko gaituelako, ikasle pilo bat, goizean lanea juteko jekitzen den jende pilo bat, eta bereziki proiektu horrekin oso pozik nago.
Eta horrek, elkarlan horrek, izan ote du zerikusirik Imanol Pradalesek Maria Ubarretxenari dei egiteko hartutako erabakian? Hori berari galdetu beharko diozue. Egia esanik lehendakaria aurretik ez nuen ezagutzen, eta bera ezagutzeko aukera izan dut Gipuzkoako Foru Aldundiko azpiegiturako diputatu bezala, bera ere Bizkaiko azpiegiturako diputatua zelako, eta egia da urte honetan izan dugulako elkarlanerako lekua, eta proiektu hori esate baterako atera genuela batea, eta pixkat harremana bai izan dugula, orduan kaldera hori berari egin beharko diozu. Tira, administrazio digitaleko sailburu ere bazaren heinean, kasu honetan zein izango da helburu nagusia? Lehentxeago aipatzen zenuen gehiegizko burokratizazio hori arintzea? Bai, saiatuko gara, gaur egun ere orain diokan leku askotan edozein laguntza, edozein tramite, edozein eskakizun egitera goazela, oraindik ere eskatzen zaizkigu datu pilo bat, administrazioak dagoeneko gure datu horrek badauzka, edo udalean, edo aldundian, edo jaurlaritzan, guk nahi duguna da interoperabilitate hori, instituzio ezberdinetako interoperabilitate hori hobetu, eta dagoeneko herritarren datuak administrazioak baldin badauzka, herritarrek berriro datu horrek eman behar izatea eta tramite horrek erraztea. Ez da izango erresa, baina desburokratizazio horretan saiatuko gara. Tira, eta bukatzeko, Maria, zeintzu izango dira legegintzaldiaren arrakasta edo porrota erabakiko duten gakoak, zertan asmatu beharko da eta zertan ez da hutsegiterik egongo? Zertan asmatu eta zertan ez da hutsegiterik egongo, erantzuna berdina da, eta uste dela gizarteari ondo entzun eta gizarteak eskatzen dituen erronkei erantzun on bat eman. Hori da gure lana, horretarako gaude jaurlaritzan, hori da lehendakariak eman digun nolabaiteko helburua edo agindua, eta hor egon behar gara buru eta belarri lanean gizarteari entzun eta erronka horiei ahalik eta soluzio edo erantzun onena ematen. Maria Ubarretxena, Eusko Jaurlaritzaren bozeramailea eta gobernantza, administrazio digital eta autogobernuko sailburua, badakigu elkarrizketa eskaera zerrenda luzea duzuela, eskaintzen duzun bigarren elkarrizketa da hau, Euskadi Irratikoaren atzetik, eskertzen dizugu, karguaz jabetu eta bi astera hemen etxean elkarrizketa hau eman izana. Eskerrik asko eta hurrengo batera arte. Eskerrik asko zuei eta nola ez goiena gure herrikoa izanik, argi genekan lehenetakoak izango zinatela, eta ni beti hona etortzeko gogotsu eta beti prestokiko nauzue. Eskertzen da, ondo izan.